Zertan bere izten dira zure arropako? Ba, nik uste koloretan, Vale. azkenian kolore neutralak diala. Oso txurik ikuste dira, no? Ez da? Txuri neutralak ez Hoi da? da, bai, Oso bai, garbila ikustea, no? beiz, txurila, geho, bueno, koloriana, da beltza izango zan ilunako parte hoi, baina Vale. bestela dana super txurila, dana, bai, dana oso neutrala. Hori zen, menorkan zaudelako oso menorkino bezala, Bueno, hola, ez. Ibizenkoak eta ibiltzen dian bezala, Ez, azkenian ikuste koloriare bai, pues, berezia da geho ba, kolekzioak iteko, eta bai geho temporalki janzteko, azkenian igual laranja bat edo orilla beti dia kolore oso bereziak, eta azkenian igual jendiak beti izatea kolore bat, pues, aspertu itezeala edo ja modan emateala udara baten edo... Aldatu itea eta ja... Eta geho ja... Horrek iztun zea izan behar du, modantzako eta zuentzako erropak iten dituzuenentzako eta modan pasa itea eta gero ez da erabiltzen eta gero bueltatu itea eta... Hoi da. Hoi izan behar du gogorra alde batetik eta bestetik, bueno, ez dakit, ez dakit, jope. Ez dakit zergatik pasatzen dian modak erropan, hasi erropa da, ez da, baino? Bai, baino, hor, bueno. ez dakit, artistak eta jendiak eta jartzeu erropak eta gero, bueno, markak nik uste tinte duela hor oi hartzun hori danok konsumismoen sartzeko, ez da? Nik uste guain ebai sare sozialekin, ebai asko ikustea aldaketa hoi. Jendiak azkenian arropa asko botatzeu, arropa asko jazteu, eta oso ezberdina geho daude plataforma batzuk diala, oso masiboak, eta oire bai azkenian bina iteu, geho negozio txikitako eta marka txikientzako, ez dala oso, egia esan da, baina, klaro, merkia da, eta orduan jendiak azkenian beti... Utsi eta erabili, eta geho kiston jaka polita, eta geho zea, Hoi da. kotxeko kristala garbitzeko, Bai, ala da. Katxirra, Ze mar. geho hoi urtean ibili, eta geho ja basureta gota, osak, eta hoi zantzan nik enula nahi, hola lan naitia. Zoi almota erabiltzen dituzu. Badanak algodoiezkoak dira, eta bai linuak, azkenean danak diala euneko portzentzaieko naturalak, beti hortan, bai algodoian, eta bai linotan. Diala danak oso naturalak, da oso freskagarriak, eta oire bai gorpuntzatzako, ona izatea, alergiantzako, eta jendiak azkenian erabiltzen ditugunean poliesterreko gauzak da, beti igual hoi notatu itea, ebai... Piskat salak dakaen antzako, ez dakit piskat finaguak edo delikatuaguak, bazkenian gehiago sufritzen du, ez da? Hoi askotan gertatzen, nire askotan esaten, nik kurrazenak ez da egunero janbe, nik egunero jaten. Bai. Ja, baina ez dizu bihotzerrean ematen, ez. Jode, igual dakazu estomagoa eta arroka baino gogorragoa, baina berez zaindu inbiardia gauzak, ez da? Eta asalare, bai, azkenian erropa asalakin kontaktuan dago, esaten du asala dala gure organoik haundilena, eta kontaktuan lehuna ematen baino, baindik eta hobeto, ez da? Bai, bueno, arropakin azkenian hortxe nabil. Ondo. Hortxe nabil. Bueno, eta nola egiten dezu, esan dezu, ez dezula kolekzio gehi egiten, ez dezula erropa gehi egiten, noiz hartzen dezu erropa berria, o noiz esaten dezu behitu hau gehituko dut, edo hau kendu ingoet, edo... Ba, pixka bat nik uste behidatzen dezula ber jendiak zer nahi duen. Da nola nahi ditun gauzak, da asko ikasten dute bai Behin eskarekin, o behin eskatutako. Bai, ze azkenian dendetan ebai asko ikustea bezeroak zer nahi duen, edo zer eskatzen duen, ordune bai horrekin, pues... Bideratzea era alde batea, o bestea bai. Hoi da. Hori, baitu, ni beti jatetxetan eta gure arrota eramate gauza, baina hori askotan gertatzea, bai irikitzezu taberna bat, o jatetxe bat, hau emango de jaten, bai, baina gero jendia besti eskatzen bau, pizka moldatu inbiarre bai, ez da, eskaereta, eta zen nahi dun klientek azkenian. Eta lehen esan dezu ez dituzula erropa bakoitzetikan gehiegi egiten, zenbat itituzu gutxi gora bera? Adibidez iten dezu jaka bat, eta jaka hortako zenbat berdin itituzu? Zeko dira, 5naka, o 10naka, o 100naka? Ez, oza ez deta inbeste egiten. Normalian igual, dendetan eskaera da honian, bai, bi edo hiru zeatu egin, da geho igual, saltzen deanian bakoitzian, berriro egin. Da, hola izango zan, baino geho ja, jeatzea momentu baten, telak agortu iteiala. Orduan zaila izatea. Berriro
berdina itea. Bai, zuk esan dezun bezala, ez dezu oiala erosten eundoko rollo bat, Hoi da. osea, 100 metrokoa, baizik eta erosten dezu X metro, eta hoi bukatzen dianean bukatu dia, Hoi ez da? da, eta horretik da.